Kaixo, eguerdion, Gerardo Puente, eguerdion Euskal Telebistaren ikusentzule, zaitxuztegun guztioi, legutiotik gaitxuzue zuzenean Olimpiar erako Espainiako txapelketa in zuzen ere. Legutiko pista honetan, Espainiako txapelketaren bigarren eta azken jardunaldia arazo bat baino gehiago ere izan dugu. Goizeko sortziretan ziren hasteko proba guztiak, estropada guztiak, alata guztiz, goizeko sortziretan hemen lainoa genuen, hor iruditan ikusten duzuen urtegia, erabat lainoturik genuen, eta horren ondorioz proba guztiak atzeratu behar izan dituzte, baina alata guztiz, esan behar dizuegu, senior mailako final guztiak zuzenean ikusteko moduan izango garela hemen Euskal Telebistan gurekin, Espainiako txapelketa honetaz hitz egiteko, Joxerra Oiarzabal, estropalari, arraunlari internazionala izandakoa, Los Angelesen ere hortxe ibilizan, eta gaur egun Legutioko instalakuntza hauetan, zuzendari tekniko lanetan dabilen gizona. Eguardion, Joxerra. Eguardion. Renetik favoritoak, Nautiko Sevilla, posgarrenetik Santiago Tarrak, Inesio González dugu hor, eta zigarrenetik Liceo Marítimo Bouzas. Aizia zeitzeu, normalki aizia kontra izatea pistonten, baina gaur aizia alde dakao. Usten dugu araña batzuk epizka eta hor muitu dala. Hirugarren kalekoa aurreratu egin dela, armi arma hori. Aiziak, pizka moitu du. Huesaba, neiko lanak izango ditu hori ondo jartzeko ben. Horra guztiak alkartzeko. Ezken batean, bat zerapen gehiago? Zegur asko. Bai, Txemi? Bai, aurrera, Valentin? Ba, azken denborak, eskipari dagozkion denbora ofizialak, hau esek dira. Zentro natazion Helios izan da lehen tokian, Muniesarekin, 7 minutu eta 8 segundutan. 12 segundu, beranduago iritsi da Elizondo. Orio arraun elkarteko arraunlaria, beraz 7 minutu eta 20 segundu Elizondorentzat. Hirugarren tokian, Camargo, 7 minutu, 26 segundu eta 13 eunenekoz. Laugarren tokian, Kaikuko Burgete, 7 minutu, 26 segundu eta 86 eunenekoz. Bosgarren tokian Itxasoko Ama, 7 minutu eta 43 segunduz, eta azken tokian Klub de Remolago Martinez Arraunlariarekin 8 minutu eta 6 segundutan. Hoiexek beraz denborak, eta esan behar Muniesaren denbora oso oso nahi izan dela, 7 minutu eta 8 segundu, aizea alde, esan bezala, eta hori ere beti kontutan hartzeko izaten da. Aizia nahi, nik usteet bizkan gehioa dihula. Denba mentzat, azkarrak atetzen idio, oso azkarrak. Egunak aurrera egin ala, gero eta izte gehiago, Legutioko neurri olimpikoetako pista honetan. Lemazaindun biko untziak irteran, gogoratu, lehendabiziko galetik Arraun, bigarrenetik Perillo, hirugarrenetik Itxasoko Ama, laugarrenetik Nautiko Sevilla, bosgarrenetik Santiago Tarrak eta zeigarrenetik Bouzas. Arraun lagunaken Goñi eta Garzia, Lemazain lanetan Kano, Xabi Kano. Hirugarrenen kaletik Itxasoko Ama dugu. González, Igor Katxorro eta Lemazain lanetan Arteaga Beitia. Eta bosgarrenetik Santiago Tarraken Inaxio González, Serrano eta Lemazain lanetan Sánchez. Inaxio González, Adon ibilitako mutila baita, hasiera batean. Irtera, eman zaio, Lemazain duen bikoari. Bai, Joserra, zeu zarre esatela. Bai, komentatzean joan, ba, Inaxio González bi urtetan izan duela Adon, eta atzenia, bueno, Ado utzi eta lamienta bat eusten hasi izan. Eta guan dikane, arraunio zitzeu, eta bueno, nik ondo entrenatzen. Ez du resultatu honak izan, momentuan tempora da honetan, baina neko motibatu da ikusitu kanpanante Espainiako. Horra hor, Santurtziko untzia.
González, Igor Cachorro, Santurketara. Hori da, eta lemazen lanetan, Arteaga Beitia. Favoritoak, Sevillako Nautiko klubekoak. Enrique Briones eta Moreno. Moreno. Laugarren kaletik datozkigu andaluziarrak. Goratu lehen dabizio galetik Arraun, bigarrenetik Perillo, hirugarrenetik Itxasoko Ama, laugarrenetik Nautiko, bosgarrenetik Santiago Tarrak, eta seigarrenetik Bouzas. Hori joarte Santiago Tarrakoak, Nautiko eze bilen aldamenean. Nahiko txukun gainera, bai. Bigarren postuan badiru di, ez? Bai, bai, nik uste bigarren postuan doztena, bai. Beraz? Gio Santiago Tarrak, embarkazio hau urte dut, menta atzeneko astropatan kostapena dela. Kostapek utzi dut embarkazioi, berak ez dutelako. Hemen lehen kaletik, oraindik arraunlariak ez dituzu ikusten, baina untziaren aurrekaldea bai. Arraunlagunak, Goñi eta Garzia, lemazen lanetan, Xabi Cano. Momentuz bigarren postua, badirudi Santiago Tarrakentzat dela, aurretik esan bezala, Nautiko Sevilla, favoritoak ditugu hauek. Arazori gabe. Oso ondo ikuste ditut, markatu. Oso ondo ikuste ditut Santiago Tarrakoak. Atzeneko bai kanpenatu eskaline etzian ondo bili, etzuten medailare atea. Eta guan oso ondo ikuste ditut. Euskadiko txapelketan laugarren izan ziren hauek. Bai. Denbora gainera ikaragarri txarra. Esaten badizio ere ez duzu sinestego. Ba, 13:18 jaun Andreu. Bai, eta nahi iritzen hau gaur ibiliko diala horiek, ba, igual 7:10. Ba, erdia, Joserra. Hori hori hasi zuen, Euskadiko txapelketa, hori ordea ez dugu hemen, final honetan, Espainiako txapelketaren final honetan, proba honetan. Bigarren postu Euskadiko txapelketa horretan arraun lagunak entzat izan zen, hirugarren Kaiku, eta laugarren Santiago Tarrak. Itxasoko Ama eta Algorta Euskadiko txapelketa horretan ondora joan ziren. Mare kustaitugu hirugarren, laugarren eta bosgarren dihoaztenak, Santurtze, hori jo, eta bestia hoztakita. Bouza sekua da. Bouza sekua bai. Eta horra hor, Santiago Tarrakeko bikotea. Horretzan da izkutaturik lemazaina horra horrean ikusten duzue. Sánchez. Iñasio González. Hortxe. Eta bestea Serrano. Solda euskan dago. Mutilao. Momentu. Nabaritzen zaio bai. Gazteago gaina arazo asko izaten dute entrenatzerako orduan soldauska eta horrelakoak dituztenean. Problema asko izatea bai. Bai soldauska, estudituak eta bate beste. Momentu honetan tokatzia fetxa bitan esamina diala. Jendiak estudiatu inberdu, entrenatu inberdu, txapelketak heldu dialako eta arazo asko izatea bai. Eta ez denerako astirik izaten. Yes. Aurretik, Nautiko Sevilla. Barkatu. Briones eta Moreno. Eta bigarren, Santiago Tarrak. Orain honetan ere, zilarrezko dominaz, konformatu beharko. Bai. Si.
Eta elita ez da txarra, eh? Santiago Tarragintako bigarren domina hau, egiten resultado ona dela, modalidad diontan. Oso, maitza ona, eta urrezko domina urrengo proban, heldu daiteke, behar bada. Lemazain gabeko laukoan. Itxasoko ama, arraun lagunak, eta Orio izango ditugu hor joetake, Lemazain gabeko laukoan. Modalitate honetan, iruditan duzuen modalitate honetan, Lemazain dunbikoan, iaz, Santurtzi izan genuen galarie, urrezko domina. Bartolo eta Agustin, Alarkon, anaiekin nahi zuzen ere. Aurten, ba, Bartolo lehen zantuko bezala kaikun dago, eta beste anaia, dago entrenatzaile baita ere mutil gaztiakin Castron, eta baita ere arraunian bera anaia bezala kaikun. Bueno, Castron, anai ba, Castron bestia kaikun. Zantzen garai batean xurrun urrua esan ez Agustinek arraunera utzi egin bar zuela, arazoak zitxuleako bizkarrean. Iaz txapeldun izan zen. Aze bukaera izango dugun jaun andreok. Santiago Tarrakeko bikoteak ez du amorerik eman nahi, alata guztiz, zilarrezko dominaz konformatu beharko dute irundarrek. Oso ondo, irundarrek. Eta urrezko domina, Sevillako nautikorentzat. Zazpi hogeita iru, gutxi gora bera. Hirugarren postua. Uste dugu Perillorentzat izan dela, okerrez banago. Eta laugarren Itxasoko ama. Azken postuan Bouzas dena dela. Berehala konfirmatuko ditugu postu horiek. Horra hor, Orlegiz. Berdez jantzita. Sevillako nautikoko bikotea, edo besan da irukotea, beti ere Lemazainak kontutan hartu behar baita. Urrezko domina, Lemazain duen bikoan, horra hor, elmugaratzea berri hori errepikaturik. Neikoa kosta zaiote, Sevilla nuai probau, hile bastan. Bai, azken bostu metroetan, Inaxio Gonzalezek eta Igor Katxorrok barkatu, eta Aitor Serrano, gogor jo dute aurrera, eta Sevillarrak larri ibili dira azkenean. Uste baino larriago behar bada. Beste angelu batetik. Orain dela lau urte inauguratu zela, bere lehen fasean. Ardantza lehendakari izan genuen orduan hemen. Eta atzo ere berrirore inauguratu egin zuten bigarren fasea bukatu eta gero. Eta esan behar, hirugarren fase bat oraindik falta dela dena ja osotzeko, ez? Bueno, beste inaugurazio bat imer baldin bada.